Egunon guztioi, gaur irailak 28 egiten da urtebete, hain zuzen ere, armaz ondo urnitutako 100 polizia espainiarrek 7 lagun internazionalista atxilotu gintuztenetik. Poliziekin batera, 10 kazetari ere etxe guztien aurrera joateko deituak izan ziren, gero beren kroniketan gu espainiar poliziak atxilotutako terrorista arriskutsutzat aurkezteko. Beste lagun bat atxilotu zuten gerorago, eta beste lau komisaldegira aitortzera deituak izan ziren urrengo egunetan. Guztira, 12 lagun izan gara kriminalizatuak operazio honetan gaur arte. Hilonen hasieran, Pablo Rusek, auzitegi nazionaleko epaileak, 5 lagunen auzipetzea erabaki du. Honek Bazkez, Walter Wendelin, David Soto, Ariz Gamboa eta ni neu Gabi Basainez. Hau bete eta Dignidad y Justicia elkarteek epai horren kontrako elegitea jarri eta Ruben Sánchez eta Uberka Braboren auzipetzea ere eskatu dute oraindik ebazteke dagoena. Gaur guk adierazi nahi duguna da guretzako epai onargarri bakarra gu guztion errugabetzea dela eta gure izenak eta jarduera garbitzea. Internazionalismoa eta elkartasuna ez dira delitu. Auzi honen kontra, kanpaina bat abiarazten dugu gaur, Espainiar estatuaren izaera ez demokratikoa salatzeko. Etxean eta nazioartean alik eta babes gehien lortzen saiatuko gara. Elkartasun internazionalistari eginiko eraso honen nondik norakoak azalduz. Horretarako, manifestu bat atera dugu sinadurak biltzeko asmoz. Arro gaude elkartasun internazionalistaz, mundu duinago eta bideragarriago bat lortzeko ezinbesteko tresna baita. Munduko edozein lekutan, edozeinek jasotako injustizia barne-barnean sentitzea eta munduko herriak maitatu eta herrien mundu baten alde borroka egitea, ez da delitua, beharra baizik. Eraso hau gertatu da Euskal Herriak mende asko daramalako bi imperio handik zapalduta. Gauzak horrela, gure herria menderatzeko, kosta ala kosta, beren imperioaren parte esartzeko, giza eskubideak bata bestearen atzetik zapaltzen dituzte. Eskubide zibil eta politikoak gure kasuan bezala bai, baina baita komisaldegietan torturak, kartzeletan mendekuak, bizi osorako kartzela zigorrak, desagerpenak eta erailketak, alderdi politikoen eta beste hainbat sektoren ilegalizazioak eta bar. Euskal Herriak ordea segitzen du autodeterminazio eskubidearen aldeko indarrak biltzen. Eta guk uste dugu horixe dela bideri zuzenena gure herritik munduko herriekin batzeko. Palestina, Kolombia, Kurdistan, Kuba, Paisos Katalaz, Eire, El Salvador, Venezuela, Hegoafrika, Sahara, Sardinia, Txetxenia, Mapuche Herria, Euskal Herria. Elkartasuna eman eta jaso behar dugun herriak gara. Bakoitza bere kolorearekin, bakoitza bere bidearekin. Autodeterminazioa, burujabetza eta elkartasuna dira gizon emakume libreez osatutako herrion mundu bat eraikitzeko bide bakarra. Bukatu aurretik, eleak eskubide zibil eta politikoen aldeko mugimenduak larunbat honetan, urriaren batean, Iruñan ditutako manifestazioarekin bat egiten dugu eta Euskal Herritar guztiak eta bereziki Euskal Internazionalista guztiak manifestazioan parte har dezagun dei berezia egiten dugu hemendik. Eskubide guztiak guztiontzat.